Ojo, Kristo, ikusi gizaburuan ze etxe polita, etxe konzeptuala, ze izangotea, Ikeako edifizioa edo, ze izangotea. Hombre, egunon pagadi! Hombre, egunon! Zer moduz? Ondo da ze, Ondo, bueno, ni Mikel zu? Ni Amaia. Amaia urtaskotako? Bai. Herrikoa zara? Bai, bertoko alkatie. No fastidies. Bai. Zurekin hitz egitea badakat? Bai. Nahi zu igotzea edo, zu jetxiko zea edo? Bai, udaletxi dau eta neu bajatuko naz. Bale, primeran, eskertzen dizut, Amaia. Edarto ba ontxarte. Haze marabila, herri etorri eta alkatea ezagutu. Hau da hori, hau. Kaixo, Amaia, kaixo, postan ezagutzia. Neue bai. Bertatik berta. Bai, benetan. Amaia, galdera bat, gizaburua da, nondi datorri zena edo zezan nahi du? Zatik, izena nahiko berezia da, ezta? Bai, teori bat baino gehiadaz. Aiba. Batak dino, frantzesen aurkako gerra baten, hemen agertu eizin hainbeste gorpu bururiparik. Aiba, Dios. Eta ordun, hortik gizaburuaga, baina hizkuntzalarisek dinue hori ezin dabela izen olan, seguru batik etorriko dala, giza, isa izena, junko dala erderaz, eta buruaga burutute horrek. Hemen horri landari hori askotan urteten dabela leku askotan, eta horti datorrela izena. Teoria fantastikoa da pixka, giza buru horien gatik, baina teoria pixka serioagoa da landaren gatik. Ez da, bale. Eta herrikoak giza buruaga deitzen diozu edo beste moduren batean? Bai, gizaburu. Herritarrentzak gizaburu. Bai, gizaburu tarra gara. Orduan gizaburu tarra. Ikusi dut, herri nahiko txikia dela. Hainbeste urtini egon gara Bizkaiko bigarren herri txikinena izeten. Aiba, Bizkaiko bigarren herri txikiena. Bai, 2004 adibidez, 124 biztanle ginen bakarrik. Hori pasauzan, herritarrak alde biharri zeben Ameriketara biharratoketan, edo alboko herritxetara juntzin bizitzetan bebai, Lekitxora edo Gernikera. Eta horrezegaitxik, barrizkun ikusi gendun geure herrixe. Bai. Da orduan pentsau gendun, hortxe albun dauzen eraikuntzak eitxie, horra etorri de, gente barrixe bizitzen. Aiba, beraz, etxeak egin zen dituzten pixka bat herria sustatzeko edo azteko. Bai, torri zin Lekitxarrak, kolonoak esatotzau eureri. Kolonoak deitzen diozu gizaburun kanpotik datorzten nahi. Aiba, Dios, kolonoak. Gu gara, natibuek. Natibuek? Bueno, hemen gorritxar batek esaten dauganera labeldunek, eta eurediz kolonuek. Bai, baina oso ondo konpontzen gara honeurekin, importante hori da, ez da. Egia esan, herri honetan ez da, ezer falta, ez da? Ez, denetari dauko, hemen da frontoie. Hemen da frontoia, bai. Bai, taberna bat adibidez hortxe dauko, hor batzen gara. Hor batzen zate. Bai, natiboak eta bai kolonoak, ez da? Bai, danok alkarriz. Elixian. Elixian dago. Eguneko zentrua. Eguneko zentrua da hemen. Bai. Hemen geratu garina udaletxe, udaletxe da zu, balkoien zinen. Ikea edoztakizen, baina udaletxe politxe dauko, Bai, oso polita. Dauko gauza gehiabe. Etorri, erakutzen gotuaz da. Primeran. Zer gauza pila hemen txe gizaburu. Bai, pilo bat. Hemen plazan daukouz, osasun zentrue. Buruko mine edo tripako minek edo badaukozuz. Bai, bertan haure, bai. Kizu nora etorri bizun. Gero hemen daukou gaztetxie. Ojo, al Kristo. 13 urtetik gorakuentzako. Rock konzertu bat edo nahi badabe ipini entzu edo pelikula bat ikusi edo eure nahi dabena. Gaztetxare, bai. Gero, heltzen gara ludotekara. Bai, ludotekara hemen daukau. Bai, hemen 12 urtera arteko umie. Bera, gaztetxean 13 gorakoak eta hemen 12 urtera arte. Bai. Dena pentsatuta dakazu, dana. Segurazuek egoteko leku bat dauko hemen. Adios. Erabilera anitzeko udalaretu duko izena, baina izen txoko bada. Aiba, txoko bada. Musika eskola txikitsu bat dauko, eta euskerazko klasik emoteko, eta, kaseta guni, eta dana hementxe, liburutegian. Liburutegian, hementxe. Egia esan, aterpe honek zematelako ematen duen, ez da? Gauza asko, ez da? Bai. Pentsaten dut, zu alkate izan da, eta inbeste lokal izan da hemen, giltza pila izango dituzula, ez da? Ba, behitxu zelako molitu. Joder, Kristo, ikusi, Amaiaren alkatearen giltzak, ze giltza pila dauden. Herritarrape, giltze dauke, liburutegiren nahi dabenak etorri, nahi daben orduen, bera dator. Txokora nahi dabenak etorri, berak nahi daben orduen, beren giltze dauko. Giltze dauko bakotxak berena, bazartzeko nahi daben lekuen. Gizaburun, abantaila bestik ez dakaz, Onak eta txarrak. Txarra hemen dago korriente pixka bat hori, bai, gaur egun hotz egiten du, eta eguzkitara gozen, bai. Bai, eguzkitara, Zugan nire bezala pixka bat eguzkitara jarreko geha. Abantailaz aparte zeo zer esplikatu nahi diazu edo? Dano garilese bardinek, alkate be edo norrixen leike dau. Ojo, Kristo, hori nola da, maia, esplikatu behar diazu. Bai, autoeskondik heltzen dizenien, 18 urtetik gorako lista bat heltzen da etxe guztizetara, eta zukorrin bizuz gehienez 5 kurutza. Eta 5 gehien daukesenak botuek, aresek doiez udaletxera, bai. Edo zein herritar izan daiteke? Bai, edo zein herritar.
Ni adibidez igual, gizaburun pisu bat erosten badet, demagun, hemen bizitzen enpadronatzen naiz, eta ni lista sartzen nazu. Claro. Oste, eta alkate izan daiteke? Eina probia. Bai. Galdera indiskreto bat, soldata bat dago edo? Ez, gizaburun ez dauko soldatarik ez. Ja, borondatez da dena, ez da? Borondatez, bai. Bueno, bale. Bai. Jendeak gustora hartzen du edo... Bueno, autoskondik urratzen dizenien, danok isilik botorik ez da izan hartu. Ni hortxe desapercibituta pasatzen ez da. Eta ez da gezer. Bai, ez da jentokau. Eta gero beste sistema kurioso bat badaukou, komunikatzeko, herri guztizeri bai. Herri guztia komunikatzeko? Bai. Eta WhatsAppeko grupo badaukou. Zer dakazu, WhatsAppeko talde bat herri guztiekin? Bai. Gizaburua gadauko izena. Zeo zer nahi haunin herrizeri esan, hortxe idazten dugu. Hor, bidaliko zenioke favore bat txiki bat eginda, herri txiki inferno handi 200. programa zure herrian egingo deula. Bai. Ontxe momentu idaziko. Ojo, Kristo, pixat emozionatzen lehen ez da, hemendik minutu batera gizaburua osoa enteratuko da, herri txiki inferno handi 200. programa hemen ospatuko deula. Horixe. Amaia, hore bat, gizaburuko alkatea ezagutzea, Amaia, eskerrik asko danagatik. Esango dezu, pagadi ze Kristo egiten du horrela jantzita. Bagoenentxe esango dizuet, Amaiari esker jakin dugu herri honetan ez dela ezer falta. Horko arkupean denetik dago ludoteka, ambulatoioa, txokoa, gaztetxea, liburutegia eta Kriston korrientea. Ezagun egiten zaizu, ez da? Hola etorri naiz. Eta beste gauza bat, hauteskundeak, gizaburuagan hauteskundeak, ni akojonatuta nago. Zergatik, azkeneko 2 asteetan ordu asko pasadituladako herri hontan, eta datorren hauteskundetan norbaitek grazia egitegatik nire izena zerrendetan jarriko dulako. Zer behar da gizaburuako alkatea izateko, bargi dago, giltzak. Giltzak orde eta Amaia gauza bat esan nahi dizut. Eskerrik asko horrelako harrera egitegatik eta zuei eskertzeko, saioren izenez eta herri guztiarentzat, hau nahi dizuegu oparitu 200. saioa hemen ospatzen usteagatik. Horregat izan da, Amaia. Eta, gaube posposigaz, hause aukeratu zuelako 200. programie. Mila esker. Dagora herri txikizek. Eskerrik asko, Amaia. Mila esker. Zeueri, Eskerrik asko.